Bueno, gaurko izan jaba goiez. Eta atzo ba, esan grabago asko ze egon ginen familiak gazta holan, ba, berbetan da holan, eta erra askoen bi gauza. Batetik kaltetik batek, baina kristonak, Di kriston kaltetik onak, eta dauke garantia de por vida. Orduen apurtzen badie, ba, torri biko nasa nagarriro, eta aldatu, die Bermonten einak. Oso kaltetik onak. Eta gero, bestalde batetik, erra askoen sobre honetan daukarta bat oso polita, eta gero, $100. Eta, nire gara esan noten ez, nik hau ez dardugo irurik. Gero esazten ez, lagundu zue bier esan mesen duen baino gehiago, eta bai, alabana txikisea emondotu zue klasiek eta dana, orde bagura zen esan, bueno, igual hartuko duz, txartos eskate torriko. Beraz, bako katzezinak, eta $100 gastatzeko Montrealen. Beraz, perfecto. Ah, baina bai daue notizia txar bat. Atzo lortu neban tripodian torni hori erosti eta erabili neban, baina justo jabaz, pum, tripodia burtu zen. Horren hau, barriro tripode barik. Ja ez dakit zein bideo honekin benetan, ja ez dakit non jarri kamara, ez ebes, baina bueno. Gauza da, eitxi. Le ciel est beau, la terre est grise, le fleuve est sale, le mont royal est mal à l'aise, y a l'air de trop, Westmount le tient serré dans un étau. Y a des quartiers où le monde veille sur le perron. Y'a un bonhomme qui en a fait une belle chanson. Buzz can stop your system. You know, it did always stop you. Dans ces bouts-là, les jeunes se tiennent au fond des cours. Ils prennent un coke, ils prennent une bière, ils font l'amour. La frontera, on a un peu de passaport. On a un peu de questionnaire ici, Eta eskuetan atari, eta oin emengo abizu txaiten nia pasaporti dut eta eskun. Eta ze, zara ben ilegalak. Nuna aldu gara da Montrealera, eta ben gabiz. Baina ez da zinuen, ez dakik oso ondorona jumbi garen, gugu apartamento bat tipo aldezarrin edo, Montrealeko aldezarrian, baina gara juteko ez dakik taxi bat hartu edo Oina eskubun susto dagoela emendik ordu erdire, baina guztia maleta Egon zaitxak, eta zi hartu igual Ma première blonde l'ai rencontrée dans un hangar On jouait à guerre, était espionne Moi j'étais mort ¡Hala! ¡Se la ha hecho polita! Usted todo da bueno, que la bañas, no si usted va a men... la ropa de osa. Bueno, usted todo da la. Está bueno, chile, que polita da. Bueno, azkenean ez dagoeko apartamento guretzako bakarrik. Ze etorri da, etorri die... Ez dakitan, oza, apartamentuan tipuan nobisa edo, uste dut, ez dakit. Eta perangurasoak egongo dizela gurekin bizitzen behar. Baina, bueno, oso jente majo da. Eta eraz, primeran. Eta hori ez, apur bat, Montreal ikustera. Ah, eta... Bueno, kontakotu ekero zeran jungoan Torontora, zer apur bat, korapilatxue. Eta gero, bepai, eme gogu gure balorazin. C'est une bonne partie de mes 15 ans Avec mon chum Tigil, avec le grand pocket On agaçait les filles, puis on s'appelait Tapette
Bueno, entrarati vuelta de Monostien, erosido gozo jateko, eta jando etxien, eta, bueno, ingo gara sinue Bermonteko esperientziaz. Zer uste duzu txasne? Nire ustez momentu zizen da lekurik onena. Eta izango da. Eta izango da. Gehien bat, puntu guzelako gure dadeko, gure dadeko indesen pertsonak eta arduen. Ba, beragaz egon alizen gara, eta ez dakit. Eta gara parte bai familia zen oso jatorra, eta sartu gara asko familian, eta izen gara bat ega. Eta bezan da, Kriston, ez dut inoz ezagutu hainbeste jende jator batera, Kriston familia da, ez dakit, baina ez bakarrik gure txeko bezik eta familia zozue, eta bebai elizan ezagutu dugun beste familia Franklinak, dia Kristonak, beraz, izan da, kriston esperientzia eta ez dut uste inoz hartuko dagunik. Ez, ni mintzetez. Beraz, hau ikusten bai, baldin basa gize, ez zok, family, we love you. We love you.